Argizagi ederra, argi egidazu. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hazi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasa da. Argizpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizi garen mundu nahasi eta aldakor honek, ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da beraz mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berria jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeeraino euskeraz hitz egiteko gune erosoak sortzen unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko, indarra biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude, euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskara bizi, euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu honaino eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari diztira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da, batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lur zoru berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakuts diezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Hautseko dut nik.